Hernanik duenan ikuste dela orokortasun horretarako aukera. Aukera esango dut, baduelako landa eremu handi bat, nekazariak badirelako, abeltzainak badirelako, baduelako merkataritza indartsu bat, baduelako industria indartsu bat. Badauka esango nuke baita ere, ez, borondate politiko bat, gauzak beste modu batera egiteko. Herri mugimendu anitza dauka, etorkinen alde lan egiten duen jendea, badago mugimendu feminista bat, badago gazteria. Esperientzia edo ezagutza militante metatu hori, eta ekonomia sozialean dauden esperientziak batuta, oinarri on bat eskaintzen du Hernanik horrelako proiektu bati aurre egiteko. Arrazoiak momentu honetan martxan jartzeko asko dira. Ikusi dugu nola jende askok ez daukan oraindik ere etxea berotzeko gaitasunik. Ikusi dugu nola eskolak itxi zirenean konturatu ginen nola etxe askotan ez zegoen interneterako sarbidea eta beraz ezin izan duten beraien aurrek hezkuntza prozesu bat jarraitu, ez? Edo ikusi dugu nola momentu batzutan gure elikadurare ez dagoela bermatuta, ez? Abeltzainen eta herri honen nekazarien egoera ere badago herriko merkataritza superfizia handien eraginpean eta sistema kapitalistak bultzatzen dituen histori guzti horien atzean zenbat sufritzen ari den eta nola uzten ari diren herriak. Eta zaintza lanak hain beharrezkoak izan diren garaian, konturatu gara ze beharrezkoak diren bizitzaren sostengurako zaintza lanak. Orduan, arrazoiak externoak izanagatik ere guk egunerokoan bizitzen ditugun horietan dute eragin zuzena, eta hortaz hor dago nik uste proiektu hau martxan jartzeko arrazoi nagusietako bat, ez? Orduan, aurretik alarmak piztuta zeuden arren, osasun krisi honek egin du hori lehertarazi. Eta gure hortaz jakitun ikusten genuen, zela momentua, benetan bestelako politika batzuk egiteko. Eta iristen da momentu bat, Hernaniko udalak hartzen duela erabakia, nolabait buru jabetzaren ideia hori ekartzeko bere politikaren lehen lerrora. Eta arduan, hasiera batean ez dago oso argi nola egin nahi den hori, baina badago analisi bat, sistemak ez dituela jendartaren beharrak asetzen, eta eraberean, amalurra zurrupatzen ari dela, ez? Eta arduan, berdin funtzionatzen kontraesan horiek ezin direla gainditu. Eta egiten du apustua, jakinda horrek zen muga dituen, baina udal eskalatik edo udaletik nolabaiteko estrategia integral bat aurrera emateko, bizi dugun zibilizazio krisiaren aurrean tokiko erantzun bat emateko. Orduan ulertzen dugu, kapitala eta bizitzaren arteko talka hau lurraldean daukala espresioa, eta beraz guk beste eredu bat edo sortu nahi badugu, lurralde izan behar dela, eredu horren ardatz. Eta horregatik planteatzen dugu edo gure proposamen edo hipotesi politikoa da lurralde burujabetzarena. Lurralde burujabetzak ahalbidetuko baitu gure bizitza partekatu eta gure bizitza kolektiboen gaineko burujabetza edo kontrola berreskuratzea. Lurraldeari ematen zaio, kasu honetan herriari, halako izaera konkretu bat, baina lurraldea beti horregon da. Eta bestelako kontzeptuak ere beti horregon dira, tradizioz, bai auzolana, bai elkartasuna, baiek ez dira, guretzako ez dira kontzeptu berriak, baina bai, momentu honetan, akaso aldaera berri bat hartzen dutela, edo garrantzi berezi bat hartzen dutela, proiektu bat duzulako lurralde konkretu batean garatzeko asmoa, ez? Nolabait Hernani buru jabek ere ekartzen du lurralde antelatzeko jabetza forma berri bat, ez? Eta da jabetza sozialaren ideia, bai? Jabetza bat, baliabide bat, zeina gaur egun publikoa dena, udalare dena, eta horrek nolabait albidetzen du interes partikularrentzako erabilia izango ez dena. Baina da baliabide bat, publikoa izan da ere, horren ustiapena eta kudeaketa lagatzen dena herri ekimen bati. Eta lagatzen da, baldin eta estrategia orokorren baitan lerratua baldin badago. Hau da, interes orokorra definitzen da Hernani burujaberen baitan, udalak baliabide hori publifikatzen du, eta proiektu bat garatu alizateko, herritar talde antolatu baten eskuetan jartzen du. Nolabait, herritar taldeak asumitzen du erantzunkizuna baliabide publiko horren kudeaketan, eta nolabait ere bai, bera da azkenean estrategia materializatzen duena. Ekonomiaren, jendartearen eta lurraldearen demokratizazioa hitz egiten dugunean, hiru subjektu nagusi aldarrikatzen edo identifikatzen ditugu. Lehenengoa, eremu sozial edo komunitarioa. Bigarrena, eremu instituzional edo administratiboa. Eta azkenik, eremu edo ehun ekonomikoa.
eremu sozialean ari geranean, batetikan, ba, herrietan aurkitu dezakegun, ehun komunitarioaz ari gera, bai eragile sozial eta kultural eta politikoak izango liratekenak batetik, hau da, elkarte gintzaren baitan edo artikulatuko lirateken pertsonak, baino bezetikan ere uste dugu oso importantea dela, ba, norbanakoei ere atia irekitzea eta pertsonak modu ba individualean ere, ekonomiaren demokratizazioaren prozesu honetan, ba, parte oso aktibo izatea ez. Eremu administratibo edo instituzionalea ari gerenean, tokiko udaletxetaz ari gara. Eta azkenik, eremu ekonomikoari dagokionez, herrietan aurkitu dezakegun, ba, ehun ekonomiko guztia, ba, prozesu honen baitan artikulatu behar dela, ez? Bai, ba, tokiko enpresak, bai, tokiko nekazariak, bai, ba, tokiko ekonomia ba, sustatzen edo gauzatzen duten eragile ekonomiko guztiak, ez da? Orduan, bueno, ba, abiatu genuen prozesu hau, esan ez, badakigun nora iritsi nahi dugun, Hernani bizigarriago bat egitera hernaniar guztientzat, eta hortarako, ba, hori, jendearen bizitzetan eragina daukaten sektore horiekin, edo horietako batzuekin mentzait abiatuko gara, noski, udalaren parte hartzearekin sektore hortan, baina batez ere, herritarren eta sektore ekonomikoaren aktibazioarekin, ba, sektorez sektore ez. Horrela abiatu dugu, ba, bueno, ba, antolatzeko modu berri bat edo gauzak egiteko modu berri bat. Gabiltza zure herrian Hernanin, ba horrelako proiektu batekin eraldaketa bilatzen duena. Bari gera saiatzen pixkat artikulatzen guzti horiek proposamen berri bat egiten, ba gizarte berri baterako azkenean, ez? Hemen planteatzen ari gana da Hernaniko beharrei, herritarrak dauzkagun beharrei nola erantzun herriko eragile desberdinekin, ez? Hau da, herritarrak, udala eta sektore ekonomikoekin batea. Ba, Herrilur Kontsumo taldea da, ba, baserritarron eta herritarron arteko bitartekari bat. Baserriko produktuak eta balioak, ba, herritarroi eskainiko digun talde bat, ikusten dugulako bakarka baino kolektiboki asko zein hartxoa gara, ez? Gure proiektuaren helburua da, energian ere, burujabetzarantz pausuak ematea, eta transizio energetiko justu bat sustatzea. Nuestro objetivo es de democratizar los cuidados, por vidas dignas tanto para las personas cuidadas como para las que cuidamos. Ba, gu gure herrian Hernanin lortu nahi duguna da gure nortasuna mantentzea. Kanpotik eskaintzen diguten sistema ekonomikoa ez dugulako gustoko. Eskerrik asko ona etortzeagatik eta eskerrik asko beraiei egiten ari diren lan horrengatik. Zer egin baino nola egiteko hortan, badagoela baita ere, ba, instituzioa, ez, kasu honetan udala eta herritarren artean egon daitekeen arrakala edo distantzia hori, ez, ba txikitzeko alegin bat, ez, gauzak egiteko beste modu bat, eta hortarako garrantzitsua da, ba, gure bizitzetan eragina duten sektore horietan eragiteko herritarrak antolatzea, ahalduntzea eta sektore horien gaineko erabakimena herritarrek hartzea. Eta horrek aldi berean eskatzen du kontrako prozesu bat dela, ez? Instituzioa kasu honetan udalak nola egiten duen gai hoien gaineko erabakiak herritarrekin konpartitzeko, ez? Nola egiten duen kasu honetan desboteretze prozesu bat bezala, ez? Ba, bueno, ba parte hartzeko egiturak zabaltzeko, udaletxearen egiturak zabaltzeko, baina ez parte hartzeko bakarri, baizik erabakitzeko, ez? Osea, erabakitzeko espazioak nola irekitzen dituen eta nola egokitzen den prozesu hortan udala, ez? Orduan, bueno, ba bada, oraindik
egiten ari garen bide bat, ez? Baina eskatzen du hori aldebiko jarrera hori, ez? Herritarren aldetik antolatu ahaldundu eta botere hori hartzea eta eskatzen du baita ere udalaren aldetik, botere hori partekatzen ikastea eta hortarako espazioak zabaltzea. Herritar taldea osatzen dugu Hernaniko herritar desberdinok, bakoitza bere etxetik datorrenak eta erabat talde zabala eta irekia da. Edonor parte hartu dezake bertan eta gure asmoa beti izan da irekidura hori edukitzea, irutzen zaigulako proiektu honek herritarren parte hartze eta indarra behar duen neurri berdinean jendea hobeto eta herritarrak hobeto bizitzeko proiektu bat ere badela, ez? Biltzen gara noizean behin eta gero bai beti saiatzen garela, zabalpen hori erakusten eta jendea hurbilarazten, jendeari azaltzen zer egiten dugun, zer garen eta ze proiektu dugun esku artean, ez? Alik eta jende gehien hurbiltzeko eta inplikatzeko proiektu honetan. Orduan pixkat hori da herritar taldearen funtzioa, ez? Herritarren parte hartze, ahalduntze hori sustatzea eta bestalde proiektuari integraltasuna, orokortasuna eta ematea, ez? Azkenean Hernani burujabeen planteatzen duguna ez da ezer berria, badaude, ez? Dagoeneko esperientzia ezberdina daude eta herri mugimendu ezberdinek landu dituzte bizitzarako estrategikoak diren sektore ezberdinetarako burujabetzen beharra, ez? Nahi dut, elikadura burujabetzaz aspaldi ari dira lanketa egiten, nekazalen emuko herri mugimenduak, zaintza burujabetza ere Hernani burujabera ekarri badugu, besteak beste da mugimendu feministak urteak daramatzalako zaintzaren gaia problematizatuz, ez? Berdin energian adibidez, ez? Krisi klimatikoaren aurrean mugimendu ekologistak aspalditik problematizatu du eta jarri du gaia mahai gainean, trantsizio energetiko bat egitea dagokigula, ezta? Orduan bazegoen hor ja burujabetza sektore batzuk aurretik mugimendu ezberdinak lantzen ari zirenak eta guk egiten ditugu hoiek jaso, ez? Eta plangintza bakar baten baitan jarri, ezta? Bizitzak erdigunera ekarriko ditugu. Burujabeak izango gara. Zaintzen arloan burujabe. Zaindua izateko eskubidea denon eskura jartzeko eta zaintzaileen lana duintzeko. Elikaduran burujabe. Bertan ekoitzitako elikagai osasuntsuekin elikatu gaitezen. Energian burujabe. Pobrezia energetikoarekin amaitu eta transizio ekologikoan gure ekarpena egiteko. Telekomunikazioen arloan burujabe, arrakala teknologikoari aurre egiteko. Eta berdin, merkataritzan, kulturan, lan munduan, zein beste arloetan. Burujabetzarako bidean, sektore guztiak saretuko dituen tokiko monetaren bidez, sortzen dugun aberastasuna bertan mantendu eta era justuan banatuko dugu. Egia da pixkat korrontearen kontra jotzea dela momentu hauetan, ez? Bizi ditugun garaietan Hernani burujabe bezalako prozesu bat proposatzea, ez? Eredu neoliberalak eramaten gaitu, ez? Ematen du oso bizitza individualetara eta norberaren beharretan bakarrik arreta jartzera, ez? Eta Hernani burujabe bezalako prozesu batek ezinbestean dakar berriz antolatzen hastea, herritarrak ahalduntzea, elkartzea. Burujabetza nik kokatzen dut alde batetik autodeterminazio kontzeptuarekin lotzen dut. Nolabait, geronek erabaki hasteko zer izan nahi dugun, zer nahi dugun, zer ez dugun nahi, ez? Eta erabakimena herritarren gainean egotea. Hori funtsesko elementua da. Burujabetza hitz egiten dugunean, burujabetza sektoreta hitz egiten dugunean, ez dugu hitz egiten jarduera ekonomiko solteak sustatzeaz. Baizik eta hitz egiten duguna da sektorea sistema oso bat bezala ulertzeaz eta sektorea konposatzen duen balio kate guzti horretan esku hartze bat egitea. Eta gero ez bakarrik erabakitzea, ez? Ez erabakitzea bakarrik, baizik eta gero hori ejekutatzea. Hau da, erabaki hori jendarteak ahala izatea hori ejekutatzeko. Eta iruditzen zitzaigun, burujabetza sektorialetara jeistean, jendearen gatik oso gertu zeuden errealitatetara jeisten ginela, ez? Eta jendeari aukera ematen geniola oso gertukoak zituen gaietan parte hartzeko, ez? Eta izan zitekela modu bat,
proposamen teorikoetatik aratago, jendeari, oso gauza materialetan parte hartzeko aukera ematekoa, ez? Oso proiektu zehatzetan. Bai, Hernanin zabaldu zen pixkat Hernani buru jabei buruzko zeo zer, hola ez genuen argi zertzan edo nondik noa zi joan edo, eta horren barruan bat zeon elikadura sail hori edo behar bat zegon, eta deialdi bat edo egin ziguten, ia prest egongo ginake hortan lan egiteko. Eta hor ja sortu genuen talde eragile hori. Enase da Hernaniko nekazari eta abeltzainen elkartea, eta guk egin genuna da, beraiekin kontaktuan jarri, ze ikusten genuen bai elkarlan bat zela, nahiz eta bi elkarte ezberdin izan, elkarlan bat egiteko behar zela. Talde eragilean ere beraiek daude, eta orduan egin genuna da, beraien beharrak entzun, eta zen nahiak zituzten eta beharrak, eta hoiei erantzun bat eman. Eta hoien erantzuna izan da, denda irikitzea eta beraien produktuak bertan saltzea. Actualmente estamos trabajando en eso, hay una mesa de cuidados, o sea, en la que estamos trabajando, ¿no? Parte del ayuntamiento, las técnicas del ayuntamiento, tanto técnicas de igualdad. También se les ha invitado a la misma ciudadanía, ¿no? Que sea partícipe de cómo quieren ser cuidados, ¿no? Y que conjuntamente busquemos soluciones a esta gran necesidad, a este conflicto, ¿no? De cómo está planteado el trabajo de los cuidados. Hainbeste bilera urte bete, hainbeste bilera, eta hainbeste hau, zain, maten zu nola inoiz iritsikoetan urruti beti, eta bai iriki genunean izan zen, ja, iritsi da, eta ja, hasi behar dugu proiektua beste modu batera, zein gauza bat da, pentsatu gauzak, pentsatu zer egin behar dugu, zer nahi dugu egin, eta dena idatziz, dena itzein, baina ja praktikan jarri behar dezunean, esan duzu, ostras, jazta hemen gaude, eta... Y nosotros hacemos parte del proyecto, ¿no? Auzos Ancha, junto con la cooperativa Zabalduz. Y mientras tanto, con el proyecto Auzos Ancha, se está haciendo para que se evite esta dependencia de las personas, porque las personas, al encontrarse en una soledad no deseada, entonces eso hace que se agilice la dependencia, y lo que nosotros estamos es previniendo y ralentizando esa dependencia, ¿no? Y estamos haciendo que las personas vuelvan otra vez a su comunidad, interactúen otra vez con su comunidad, ¿no? Estamos trabajando con eso. Era aquí político, económico, social, eta horiek guztiak guk nahi ditugu hartu. Zer, nahi dugu izan buru jabe erabakitzeko eta ejekutatzeko. Ejekutatzeko, jendartea eraldatzeko, hobeto bizitzeko. Orduan, netzako buru jabetza hortatik pasatzen da, ez? Kontzeptu horietatik pasatzen da. Eta funtsezkoa da, nolabait, biziraun nahi baldin badugu. Arazo txikiak askatzen, batzutan ematen dizula, sentsazioa gauzak ez dihoa zela nahiko zenuken edo nahiko genuken bezain azkar, eta agia da, trantzizioko sozialaren ikuspegitik, berandugoa zela eta azkar joan behar dugula. Baina gero egia da, atzera bidatzen duzunean, eta ikusten duzunean, publiko gintzela eta nolabait, gonbidapena zabaldu zer nani buru jaben parte hartzeko, ez da urte bete pasa, urriak bat izan da, ostra gauza asko pasatzen nahi diala, eta nolabait, ezen beste pasa diala, baizik eta egonkortzen nahi diala ikusten da. Egun gu, lau sektore lantzen hasi ginean, eta egun zortziren bueltan ari dira lantzen, eta herritarrak beraiek dira sektore berriak landu behar dira, eta sektore berriak jarri behar dira buru jabetza prozesuen baitan baldarrikatzen dutenak. Eta honetaz gainere, prozesu guzti honen sustapen nagusia herritarrak beraiek izaten ari dira. Nabaitu da, hasieran ginean lau, esatean bezala, eta pixkatola itxu modun jokatzen, ze ez genekin argi, eta guain ikusten da, jendeak parte hartu nahi dula, interesa dago, jendeak badak izertan nahi dan. Yo creo que nunca vamos a llegar a la meta, porque siempre hay algo que podamos mejorar y seguir avanzando. Azkenean, Hernani buru jabetzelako prozesu batek, bere baitan dakar denontzako egiteko modu berri bat, hiru erpin edo hiru hankaren artean ibilikoen prozesu bat izango bada, eskatzen du guztien arteko konfiantza lantzea, jakinik bakoitza dauzkan erritmoak eta denborak oso ezberdinak direla, eta horien arteko oreka bat bilatu behar dela, ezta? Eta horrek, prozesuak zailtzen ditu, baina aldi berean aberasten ditu, ez? Iruditzen zait proiektu honen hasieran gaudela, oraindik orain.
hasieran gaudela, saretze lan hori egiten ari dela, zabalpen lan hori egiten ari dela, lan pedagogikoa egiten ari dela, zezerrai berritzailea bada zentzu hortan, beraz, hor bada sekulako lan egiteko. Nolabait ja, Hernani Burujabe ez da inorena eta denona da. Oda, lortzen ari da denak errekonozitzea prozesu berdinaren barruan. Eta ez soilik marka berdina daukatelako, baizik eta badaukatelako egoeraren analisi berdina eta eraldaketaren norabideen gaineko kontsentsu orokor bat, nahiz eta gero bakoitza bere eremuan lanean egon, ez? Azkenean proposatzen duelako elkarrekin bide bat egitea, ez? Bide horrek dauzkan zailtasun guztiekin, baina baita ere gauzak elkarrekin egiteak zabaltzen dituen aukera guztiekin eta dauzkan potentzialitate guztiekin, ez? Era oso positiboan, bai izan delako ilusio sortzaile herrian, eta hori oso garrantzitsua iruditzen zaigu, ilusioak mugiarazten ditulako paretak, eta ilusio hori mantentzen ari garenaren sensazioa dugu. Mantentzen ari garena eta zabaltzen. Aipatzea ikasturte honetan, bai, urriak bataiko aurkezpen horrekin hasi zela Hernani Burujabe plazara ateratzen, bai, gero egon ziren jardunaldi batzuk ere antolatuta, Iturola eta Plaza Feminista bueltan, egon dira beste hainbat kontu, orduan, bueno, gaur bazen eguna pizkaia ekartzeko, balioan jartzeko hori ere, eta elkarri erakusteko eta elkarrekonozitzeko, proiektu guzti horiek zertan diren, bai. Izango dugu batetik, 12 interbentzio izango ditugu, 5 minutukoa gehienez, bakoitza, bai, eta hiru erdi. Urte eskaz dara magu, baina egia da, pozgarria dela ikustea, jende batek, Hernaniko sektore batek, zelako gogoz hartu duen hau. Orain arte gauza teoriko bat edo proposamen teoriko bat zan hori, ba, benetan modu materialean gauzatzen hasi zela eta benetan modu kolektiboan onartua eta jabetua izan zela, ezta? Baina, bueno, mendik aurrera, ba, berez benetako herri proiektu izan dadin, ba, espero dugu gero eta jende gehiago atzea proiektura, gero eta jende gehiagok bere sentitzea proiektu hau, hala delako, denona izan behar duelako, denen bizitzetan eragina daukalako, eta ikusiko da ze bide egiten duen, baina, bueno, ba, esan bezala lehen ez, izan dadila ba, atzera egin ezin duen bide bat, eta ematen dugun pausu bakoitzean, jende gehiago elkartu dadila, edo jende gehiago gehitu dadila ez, prozesu honetara. Lana da egiteko baino jendea dago atzetik, orduan nik ikustet gogoa badaola eta jendea badaola. Orduan, bai, iritsiko da momentu bat ikusiko duguna nik ustet Hernanin aldaketa. Podemos buscar esos cambios y con esos cambios buscar una vida más justa, más igualitaria para todos, sin dejar a nadie atrás, ¿no? Seguir juntos todos. Eta nik uste askatasunerako bidea dela egiten ari garena, autodeterminaziorako bidea eta ez ideia politiko batzuengatik ere bakarrik, baizik eta hobeto bizitzeko. Hobeto bizitzeko gutxien daukanak 11 arrazoiengatik gehiago izan dezan, asko daukanak besteari emateko, elkartasun ikuspegi batetik, auzolanetik, eskuz esku. Dai, nik uste hor dagoela, ez proiektu politiko bezala baizik eta ez, gu hobeto bizitzeko. Ibilbide militante ezberdineko jendea eta militanteak izan ez dienak nola engaiatu diren prozesuan, eta nola baita ere bai, ez jakintasuna eta inkluso distopia arau bilakatu nahi duten garaio honetan, ba, bueno, tokian horren aurrean posizionatzeko paradigma bat eman dien, ez? Paradigma bat, bide bat, eta elkarrekin borrokatzeko kolektibo bat, egitasmo bat ere bai, ez?